Kaiz ezitzai eze moduz, bideo honetan bullet journal metodoan sakonduko dugu apur bat gehiago. Dagoeneko azaldu dizugu zertan datzan metodo hau eta zeintzuk diren bere oinarriak beste bideo batean. Galdu bazenuen, hemen goian eta informazio kutzan bere esteka utziko dizugu. Komendatzen dizut ikustea honekin jarraitu baino lehen. Gaur ikusiko dugu zelan egin aldaketak gure gustu eta beharretara moldatzeko eta aholku txiki batzuk emango dizkizut hobeto erabiltzeko eta iraunkorragoa izateko. Goazen ba! Bullet journal berri honetan aurkibidea sortzen hasi gara. Duda barik, hau da sistema honen gakoa. Berari esker jungaitezke gauzak gehitzen behar ahala kontrola galdu barik eta beti topatzen dena era erresean. Badago gauza bat niri bai gustatzen zaidala egitea. Eta hau da, hilabete guztia batera ipintzea aurkibidean, gero joateko gehitzen sortzen dudan orrialde zenbakia. Horrela erresago egiten zait topatzea bilatzen dudana. Behintzat agendari dagokiona. Indizearen ondoren eta agenda bera hasi baino lehen, lehenengo urteko helburu orokorrak eta oroimen orrialde bat jartzea gustatzen zait. Helburuen orrialdea niretzat gakoa da, bere inguruan ezartzen baitut sistema guztia. Helburu sailkapen bat egiten dut. Adibidez, hemen 4 kategoria sortu ditut. Helburu pertsonalak, lanekoak, familikoak eta etxekoak. Eta kategoria bakoitzeko gehienez urtean bete beharreko 3 helburu. Limite bat ezartzen dut errealista izan nahi dudalako eta bete ahal izango dudan zerbait ipini. Ez ipini helburu gehiegi urte hasieran gero agobiatzeko eta utz egiteko. Beraz, 1, 2 edo 3 helburu definitzen ditut eta ez naiz horretan geratzen. Horiek lortzeko gutxienez 3 atazak ere definitzen ditut. Ataza orokorrak izaten dira normalean eta nahiko handia, baina gero horiek zatitzen joaten naiz beste ataza txikiago batzuetan eta banatzen nire egutegian zehar helburu horietara heltzeko ezarritako data maximoaren arabera. Hau ere garrantzitsua da. Data muga bat ipintzen badugu, honek lagunduko digu gure atazen lehentasunak definitzen eta enfokatuko gara gehiago garaiz heltzeko. Hurrengo orrialdea oroimenak idazteko erabiliko dut. Urtean zehar gertatzen zaizkidan gauza garrantzitsuak apuntatzen joango naiz, lortu ditudan hitoak, gertaera nabarmenak, edozein gauza urte bukaeran urteko argazki bat egiten lagunduko didana balorazio edo balantze bat egin ahal izateko. Hurrengo orrialdean urteko egutegi bat sortuko dut. Niretzat oso garrantzitsua izaten da urte osoa begi kolpe batean ikustea. Askoz bisualagoa iruditzen zait eta laguntzen dit denboraren pertzepzioa hobeagoa edukitzen. Hobeto gogoratzen ditut datak eta bar. Eta hurrengo orrialdean, kasu honetan, pusika batzuekin konfiguratu dut urtebetetzeak apuntatzen joateko. Baina hau ez bada garrantzitsuak zuretzat eta ez baduzu marrazkiak egiten hastea, beti erabili dezakezu orrialde hau zuretzat garrantzitsuak diren datak ipintzeko. Jaiegunak, ahaztu behar dituzun zitak eta bar. Gogoratu azken finean zuk agintzen duzula zure bullet journalen. Eta niretzat baliagarria izaten dena, ez du zertan zuretzat baliagarri izan behar. Erabili kontatzen dizkizudan gauza guztiak inspirazio bezala eta zure beharretara moldatu. Nire kasuan orrialde hau sortu dut, ez zaizkidalako gustatzen etorkizuneko erregistroak eskumako orrialdean hastea eta betetzeko besterik gabe. Orduan, orrialdeari buelta ematen badiogu etorkizuneko erregistroarekin topatuko gara eta ikusten duzun moduan oso era minimalista batean sortuta dago. Hemen joango naiz apuntatzen urtean zehar gogoratu behar ditudan datak. Gero, hilabete bakoitza sortzerakoan, kontsultatu egingo dut data horiek beraien lekuan kokatzen joateko. Etorkizuneko erregistro hau betetzeko helburuen orrialdean oinarritzen ez beti. Definitutako atazak, juten naiz mugitzen, dagozkion hilabetetara helburuak lortzeko eta ezarritako datak bete ahal izateko. Etorkizuneko erregistro ondoren dagokion hilabetearekin hasten naiz. Eta naiz eta jatorrizko metodoan egunen zerrenda bat egiten den, niri egutegi formatuan egitea gustatzen zait. Datak apuntatzeko lauki batzuekin.
Bertan ituak eta gogoratu nahi ditudan zitak apuntatzen. Honek laguntzen dit denbora hobeto bistaratzen eta hobeto antolatzen. Ondoko orrialdean hilabeteari dagozkion helburuak eta atazak finkatzen ditut. Duzunez, momentu oro helburetan oinarritzen naiz, beti lotuta hauek lortzeko atazekin. Modu honetan ez dut fokoa inoz galtzen. Nire kasuan ez dut daily logak erabiltzen. Nahiago dudalako asteko bista osoa edukitzea. Horregaitik, 3 konfigurazio ezberdin erakutsiko dizuet, inspirazio bezala balioko zaizkizuenak. Beno, asteko konfigurazio hau daukagu, eta ikusten duzuenez nahiko minimalista da. Egin dudana zera da, asteko egunak definitu, astelena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, eta asteburuetarako nola ez dut lanik egiten, leku txikiago sarri dut. Niretzat nahikoa izaten dena. Eta gero, laneko egunetan, egin dudana da, linea bat marrastu, ezberdintzeko, goiza eta arratsaldea. Eta hemen, albo honetan, tracker bat edo jarraipen taula bat sortu dut, non kolore kode bat erabiliz, joango naiz apuntatzen egunean zehar, zertan pasatzen dudan denbora, hau da, lan egiten, lo egiten, familiarekin egoten, eta bat. Honek lagunduko dit bizualizatzen zertan gastatzen dudan denbora. Horrela, gure helburuetako bat baldin bada, adibidez, familiarekin denbora gehiago pasatzea edo denbora gehiago dedikatzea, begirada batean ikusiko genuke ea lortzen dugun edo ez. Eta ea aldatu behar dugun zerbait hori lortzeko. Gero hemen gustatzen zait lekutxo bat gordetzea, asteko helburuak eta ataza orokorrak idazteko. Hauek astea bukatzerakoan, bai edo bai egindak egon behar dira. Orduan, beti eskura edukitzean helburuak eta egin beharreko ataza laguntzen dit asko egin beharreko gauzak priorizatzen eta beti enfokatuta egoten. Hau, aste eredu bat da, baina zuen moldatu dezakezue astean nahi duzuen bezala. Hemen erakusten dizuet beste modelo bat, non asteko egun guztiei espazio berdina eman diot, baina gero sailkapen bat egin dut. Kasu honetan, 3 kategoria definitu ditut, lana, etxea eta umeak, eta ideia da lauki hauetan jutea puntatzen kategoria bakoitzari dagozkion atazak. Gero aparte, albo hau aprobetxatzen dut, beste gauzak planifikatzeko, adibidez kasu honetan, jarri dut planifikatzeko asteko janariak. Eta hemen beti bezala utzi dut lekutxo bat, ipintzeko asteko helburuak eta atazak astean zehar egiteko. Hemen jartzen ditudan atazak, orrialde hauetan, asteko orrialde hauetan jartzen ditudan atazak, normalen izaten dira ataza batzuk ez dakatenak data zehatz bat. Berdin jose egunean egiten ditudan, baina aste honetan egin behar ditudanak bai edo bai. Eta hemen lekutxo txiki bat utzi dut, oharretarako. Bukatzeko, hau izango litzateke 3. konfigurazioan. Hemen egin duguna da ipini asteko egunak, apur bat handiagoak, ipintzeko dagozkion atazak, eta larunbata eta igandean nola ez dugun lanik egiten, txikiago. Hemen, planning bat janarietarako, eta hemen post-it baten bidez jarriko ditugu asteko erosketa zerrenda. Horrela, despegatu ahal izango dugu, eta eraman supermerkatura edo dendara oso era erosoan. Gero hemen, betiko lekua gure helburuetarako, atazetarako, asteko atazak, data finkoa ez dakatena, eta gero hemen, lekutxo bat urrengo asteko atazak apuntatzen joateko. Horrela hemen, apuntatu ditzakegu atazak, eta gero konfiguratzen dugunean urrengo asteko itxura, trasladatzen ditugu ataz hauek. Esaten dizuedan moduan, hauek ideia baino ez dira.
Espero ditut lagungarriak eta inspirazio bezala baliogarriak izatea, baina gero zuk egokitu ahal izango dituzu zure beharren arabera. Idealena zure beharretara egokitutako diseinu propioak sortzea bada ere, informazio kutxan utziko dizut esteka bat doainik deskargatu ahal izateko txantilloi batzuk bideoan ikusi ditugun konfigurazioak egiteko. Eta hau da dena momentuz. Gonbidatzen dizut iruzkinak ustera sortu zaizkizun zalantza guztiekin edo esateko zeri buruz gustatuko litzaizuke guk hitz egitea hurrengo bideotan. Hau antolaketa eta produktibitateari buruz sortu nahi ditugun serie bateko bigarren bideoa baita. Bideoa gustatu bazaizu eta zuretzat baliagarri izan bada, ez ahaztu like-eri ematea, harpidetu hurrengo bideoak ez galtzeko eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Laster arte!